honetan ere, euskaraz! Bufoia, kontatu txiste bat. Bai, badakizu zer esaten diun apaiza batik gerlari bati? Apaiza, ni aurten euskaraldian ez patapres. Kar. Euskal, ententu zarete? Euskaraldia dator. Baina, nina horre? Lasai! Bakea eta maitasuna! Guak ezate ditula iruren urteek euskaraldia beharrezko genula? Bai, ostras, txapak ikute ginen hau izita belarri prest. Eguila. Gogorra izan zen, Baina nortu! Gaur euskaraldia azten da. Ez aztu txapa!